baserria edo borda, trenbide baten nunbait nahi luke bere saierdia broda. Langile batzuk etorri dira erramintekin lerrora, bi urte barru suge handi bat helduko da lur arrora, ta ekarriko dun ziztuarekin su hori itzaliko da larai, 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 su hori itzaliko da. Politika zein ekologia, makina bat lur irauli, hoien artean justizia ni egitera nau bidali. Ziklogenesi gaixoa baina nunai ezin da ibili, faltsukeria dabil munduan itzuli eta mitzuli, errespetatu ez dut egiten baina ezin dut itzali, larai, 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 baina ezin dut itzali. Amaitzen hasi beharko dugu, altza zehinok, puntuko egingo dozue, baina... A ber, mikrofono honetatik egingo dozue guapoak. Eta mikrofono honetatik motzak. Oin, zeuek erabakin nondik A ber, ordena apur betik ingoak mesedez. Osea, amets torri hona, etorri zure duen, venga. Gerra txiki bat ingo dugu, ezta? Zuek ingo da zuen, bertzo bat osatu, puntuke, eta gero, zuek, motzok, beste... Da hola txan, bale? Mikroneutroan gaude, beste hoien antzeko, gogoa ematen dinei parrez lertzeko. Ni bajo xamarra naiz hemen egoteko, txikia izan behar da motza izateko. Denak dira zatarrak komunerakoan, ez eixo lertu zentzu figuratiboan. Beraz zentzu konduan dauzkagu kakoak, ez aldute izan egu bezelakoak. Hor dauzkagu gurdian ekarritakoak, tagu astoak baina ze asto guapoak. Guapoak berezita atzean tipoa, bereizketa izan da geure bizikoa.
Diosun guapotasuna ez da neurrikoa, hau da itxusitasun demokratikoa. Hemendik horrapide, motz bat leike egin. Zeu jarri ba erdian bala izan degin. Erdian ere guapo sentileike berdin. Ta hortik ona soilik zirugiarekin. Zirurgia ordea ez dago debalde. Telebistan dabilen jendeari galde. Batzu bizi baitira ispilurik gabe. Gu motzakara baina oso arro gaude. Errukia sentitzen dut begiratuz ara. Banik begiratuta ze sintron taupada. Arrekalde egitea gauza normala da. Hori da notariora sartzeko hilara. Guapo ustea deuke horko horrek berez. Egia gezurra da igertzen da errez. Horko filan falta asolik rosa diez. Erdira hurbiltzeko baina potrorik ez. Gaurkoak soli dira esperimentuak. Hortik aurrera atera behar dira kontuak. Itxusitan aipatzen dira talentuak. Tani harritu nau jonen konbentzimentuak. Ereduak asko maite baitu lagun. Baina ez du farmatzen hola zertan jardun. Bera pozik dago ta gorrutzik dezagun. Gure autoestima horrak daukagun. Kalbo bat, tarteko bat, batile grisetan. Ez zegon gorrotorik aitorren hitzetan. Aitor gure abiatu gera bide horretan. Pertsona bera dira baina hiru fasetan. Hor dago presioa, hor depresioa. Matxakatzeko hau da gure okasioa. Hemen edertasuna, hemen desioa. Hori alda gizakian evoluzioa. Azter dezagun hauen fizikoa. Bat da ura bestea mostota ardoa. Hor dago pertsonaren evoluzioa. Tximinotik dator ta tximinora Eta zelan erantzunta ezin zutatu. Hoeda isilduta begira geratu. Poliziekin legez guztia bukatu. Guri zuei begira altzau egin jarri.